Amala urte geroago eta hil zuen lekuan egin diote omenaldia Jose Mari Kortari. Enpresariaren senitartekoak, lagunak, enpresa arloko ordezkariak eta erakundetako eta alderdietakoak bildu dira Korta enpresaren aurrean. Isiltasunean eta musikarekin gogoratu dute. Bildutakoen artean Eusko Alderdi Jeltzaleko ordezkariak eta EH Bilduren ordezkaritza zabala. Fernando Barrena, Sorturen bozeramailea, Peio Urizar, EAko presidentea, eta Martin Garitano, Gipuzkoako aldun nagusia besteak beste. Legebiltzarreko presidentea eta Arantza Tapia sailburua ere izan dira Zumaian, haiekin batera Jonan Fernandez Bake eta Elkarbizitzarako zuzendaria. Jose Mari Kortaren bidetik fundazioak bizikidetzako dekalogoa aurkeztu zuen iazko omenaldian. Gaur esan dute batzuek urratsak egin dituztela arlo horretan, beste batzuk ordea geldirik omen daude. Pauso horiek ez ematea beste batzuk ez ematen dituzte, ematen ez dituztenen aitzakian ez du, horrek ez du balio. Hemen pausa norberak eman behar ditu eta orduan besteak ere ematera behartuko ditu. Datorren belaunaldiari elkarbizitzan oinarritutako gizartea utzi behar zaiola uste dute. Garaia da, eta horten ez da batzera jotzerik, garaia da belaunaldi berriek, gure herriko belaunaldi berriek, elkarbizitzara egoki batera ohitu daitezen eta ez indarkerie ikustera eta askotan justifikatu beharrera. Jose Mari Kortaren bidetik fundazioak horretan lanean jarraituko du.